Gaur bildu gara hemen Iruñan, 77. Nakba delakoaren urtemuga aldarrikatzeko berriro Palestinar herriarrekin gaudela, eta gaur egun ikusten ari garen Gazan gertatzen den nakba bat, hondamendi bat, eta herriak, mutuko herriak, kaleak bete egin ditu egun hauetan, urte osoan zehar, aldarrikatzen boikota, desinbertsioa eta zigorrak Israelekiko genozidio hau gelditzeko. Bada garaia, politikariek eta gobernu konplize hauek, Europako kolonialista den gobernu konplize hauek, bere jarrera aldatzeko, BDS mugimenduaren aldarrikapenak ez dira bakarrik aktivisten eskuetan ahoetan entzuten. Hor badugu adibidez Francesca Albanesa relatorea behin eta berriro esaten duena zigortu behar dela Israel gelditzeko genozidio hau, eta boikota, desinbertsioa eta zigorrak bidea dela. Pasa den urtean nazioarteko justizia auzitegia gauza bera egin zuen, esan zuen Israelek lur okupatuetan ezin dela egon, eta hor aritzen diren enpresa guzti hauei zigorra helarazi behar zaiela. Lur okupatuetan aritzen diren enpresak itxi egin behar dira eta lur okupatu hauetatik atera. Hau da, kafen kasua, eta hemen Nafarroan kafek badu bere enpresa Orbital, enpresa Nafarra, eta zoritxarrez, badakigu Nafarroko gobernuak diru laguntzaz hornitzen duela enpresa hau. Horregatik dei egiten diogu eta eskatzen diogu Nafarroko gobernuari etetzeko laguntza hauek eta aldatzeko legedia olako enpresak diru hau ez jasotzeko. Gauza bera gertatzen da Eurovisionen badakigu Israelek parte hartuko duela. Olako estatu genozidia batek egotea olako jaialdi batean ez du inolako fundamentorik. Horregatik eskatzen dugu baita ere Israel Eurovisiotik kanpo. Eta, jarrai dezagun berriro beti bezala egiten boikota, Carrefour, CAF, Orbital, Teba eta aipatzen ditugun marka guzti hauen.